sunset in your eyes. Juggling the train to glimmer up in sky. Bueno, gaur ernatu gara, eta esan dut egu tipiai, bueno, ingo dugu lango isien, esan dozku, sobeto atzaldien ni bierrean oien nien, zebera juten da bierrera atzaldetan. Eta orduan esan dut zegu, bueno, bago isien nien aldugu kirola, ez? Esan dozku, sobeto hori bierra inoztien. Urren egon gara goiz guztixen, ba, aspertute etxien, eserin barik, ze ez dugu interneta. Orduan gauz, os aspertute, eta hon ja, Andrio junda, eta hain basiko ba, bierri, nostu pintxo bidogula sotanoko eskalera. Sweeping cobwebs from the edges of my mind. Had to get away to see what we could find. Hope the days that lie ahead bring us back to where they've led. Listen not to what's been said to you. Margotzeko nahi dugun moduan. Orduan, erabaki dugu margoztie zuri eta bestie urdinez. Baina nio ez da gamaitxute. Baina ez daukogu bez, ez daukogu ze pintzel txikisek orduan eskinak eitxeko ba oso gatsa da. Normalen ez da jartze zinta eta orduan ez dozu bestie zikintzen. Baina esan dozku eitxeko aldugun moduan. Egin mazkaltzeko, ba, esaten doz, berak esan dozku eitxeko nor sandwich bat, baina gu sandwich bat egaz ez dugu bazka egitea egiten, orduan nabil bebai egiten patata batzuk. Baitzatzen ez dagoela euririk, erakutiko zuetan apurrate etxie. Horren, askoz betxik izago da. Da, hau. Eta gubize gara hor goiko pizuen. Eta, gero dauke hor. Tipo, horako garaje bat, baina ezin dako txiz hartu, ze barroen dauke egurre eta iara gutzi aldatu da. Eta hemen gordetzen da egurra. Blanca going south. Ia, bitxo eskinean zelan geratu dan. Apurra txapuzero, baina bueno, egin dugu ahal izan duguna. On the Marrakesh Express. Would you know we're riding on the Marrakesh Express. They're taking me to Marrakesh. Un dio nazi bildi gure terrenatatik, beraz nahi ikustera ia zer dagoen hemendik.